Grabatzen ari garen unean goizeko 11 izateko 9 minutu falta diren honetan, gaur hasiko den buruz buruko txapelketa nagusiko bigarren jardunaldiaren eta beraz asteburuaren analisia egingo dugu eta pronostikoak ere emango ditugu, nola ez. Aste honetako kasuan B multzoko norgehiagokak jokatuko dira, eta lehendabiziko partidak gaur jokatuko dute Iruñeko Labrit pilotalekuan. Dariok eta Lasok, hemen Unai Laso irtengo da favorito, lehengoan sekulako erakustaldia eman zuen Jokin Altunaren aurka, erabat gainetik pasazitzaion Amezketarrari, eta Dario Gomezek ere partida oso zentzuduna egin zuen Zabaletaren aurka, ez zuen distira handiegirik ere atera, baina Zabaletari bere kartak oso ongi jokatu zizkion, eta horren ondorioz partida irabaztea lortu zuen, partida zaila gainera atera zuen aurrera, gero Zabaletak iaia markagailuari bira eman baitzion. Gaurkoan berriz, biak ala biak izango dira nor baino nor gehiago, baina Laso favoritismo puntu horrekin. Lehengoan, Altuna erabat esango dugu. Kantxatik atera zuen, kantxatik, 22-7 emaitza, jokoan ikusi zenaren isla garbia da, zalantzari gabe, eta bolada horri jarraipena emateko asmotan izango da noski Laso, eta egin batean gaur irabazten badu, finalerdietan izango delakoan gaude, bestela ere finalerdietan egoteko boleto guztia dituen pilotaria da, eta horixe, Unai Laso favorito, eta Dario zer egin beharko du, sakatu egin beharko du, hor azpi-azpitik, eta gero bigarren pilotaka da abiadurarekin. Baina Dariok Lasori gaurkoan nonbait min egin badiezaioke oinetara jokatzen izango da, hau da. Zabaletari egin batean oinetara jokatzen egin zion min, eta Zabaleta oso deseroso ikusi genuen, egia da Jose Javier atzelaria dela, ez dagoela ohituta aurreko joko horretan oinetara botatzen diotenean eta defendatzen. Laso aurrelaria da, eta gainera punta-puntako aurrelaria, defentsa handia duen pilotaria, baina hor min egiten badio oinetara, hor Dariok aukeraren bat izan dezake alere, Laso oso favorito. Eta bihar Eibarko astelena pilotalekuan Zabaletak eta Altunak jokatuko dute. Bertan galtzaile izan ziren hauek, Altuna gainera diferentzia handiarekin galdu zuen, alde handiarekin galdu zuen Amezketarrak, eta Zabaletak berriz, gaizki hasi zen, bazirudien sekulako jipoia jaso behartzuela, baina azkenerako buelta eman zionein batean norgehiagokari eta emaitza itxuratzea lortu zuen. Hala eta guztiz ere, hemen Jokin Altuna oso favorito irtengo da. Jokin Altunak zerbait balin badu berpiztu egiten dela. Gogoratzen dut orain pare bat urte edo Peio Etxeberriaren aurka lauterdiko lehendabiziko norgehiagoka ligaiskakoak galdu egin zuen, eta gerora finalean sartu zen. Beraz, Jokin Altuna da, gaur egun pilotan dagoen izarrik handiena, eta Zabaletari arazori gabe irabazi beharko lioke. Jose Javierrek bere irudia Altunari borrokatu nahi badio behinik behin asko hobetu beharko du Darioren aurkako norgehiagokatik, behar bada Darioren aurkako norgehiagokaren bigarren zatia hartu beharko du mugarritzat etxarrendarrak, baina Altuna oso favorito ikusten da, eta ea zer gertatzen den. Hauxe beraz, honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.